Kaixo, bideo honekin azaldu nahi dizuet adimen artifiziala nola erabili informazio bilaketak egiteko. Gure esparruan nola aukeratu informazio fidagarria, bai, iturri fidagarrietakoa, eta oso ondo etorriko zaizue hau erronketan, bai, informazio bilaketak egiterako momentuan, edo, dokumentu aproposak bilatzeko, eta baita ere orokorrean bizitzarako adimen artifiziala edozein bizitzako esparrutan erabili daiteken tresna da. Beraz, goazen, informazio bilaketak lantzera. Orain, ariketatxo bat egingo dugu prompt on bat idaztea ze garrantzitsua den ikusteko. Horretarako, Copilot aplikazioa erabiliko dut, eta, ariketa honetan nik lortu nahi dudana da sodio hidroxidoaren informazioa, sodio hidroxido konposatu kimikoaren inguruko informazioa. Horretarako, hasiera batean, adimen artifizial honi, prompt orokor bat edo galdetuko diot, galdera orokor bat. Zer da sodio hidroxidoa? Osagai kimiko hau, konposatu kimiko hau oso ezaguna da, eta berak erantzun orokor bat emango digu, bai. Hemen ikusten dugu, beste izen batzuekin ere ezagutzen dela, bere ezaugarri propietate kolorea eta konposatuaren hainbat propietate orokorren martzen dizkigu, zerabilera orokor ditun, baina oso informazio, nolabait Wikipedian ere errez lortu dezakegun zerbait da. Orduan, egia da, egin diodan galdera ez dela oso sakona izan, hau da, ez dakiz ze mailatarako galdera dan, ni kimikari bezala eta kimika instalazioetako irakasle bezala, nik ze mailatarainoko informazioa behar deten edo ez daki, orduan, nolabait erantzun simple bat eman digu, edozein publikorako baliagarria izan daitekena, baina gure kasuan mami gehiago beharko. Nik adibidez nahi ditut arriskuak ezagutu eta horretarako promptara ere sakonagoa eman behar diogu. Horretarako, prompt hobetu bat idatziko diot, eta esango diot, konposatu kimikoak badakigunez segurtasun fitxak izaten dituztela, eskatuko diot laburtzeko, SDS segurtasun fitxa sodio hidroxidoarena, eta gainera eskatuko diot azkeneko ekaren 2023ko araudiaren araberakoa izateko. Eta hemen, nik eman diot testu inguru bat, esan diot segurtasun fitxa bateko datuak edukitzeko kontutan, esan diot araudi bat, aktualizatutako araudi bat edukitzeko kontutan, eta ikus dezakegu berak prompta gehiago sakonduz askoz ere emaitza fidagarriagoa, datu zehatzagoak, eta emaitza hobea ematen digula. Orain adibide praktiko bat egingo dugu. Adibide honen helburua da adimen artifiziala erabiltzen dugunean informazioa bilatzeko, adimen artifizial horren erantzunaren fidagarritasuna pixka bat nola baloratu behar dugun ikusten. Horretarako, Perplexity aplikazioa erabiliko dut eta prompt bat sartuko dut. Zergatik aukeratu dut aplikazioa,
informazioa emateaz gain, informazio horien iturria zein den ere adierazten duelako tresna honek. Orduan, erregistratu gabe, bai, modu anonimoan erabiliko dut, eta sartuko diodan pronta hau da. Zein da PVC materialaren egokitasuna beroarekiko erresistentzian kimika instalazio batean erabiltzeko. Bai, hau da, egiten diogun galdera. Eta orain, bueno, denbora pixka bat hartuko du erantzun bat ematen. Eta ariketa honen helburua izango da, ematen duen erantzuna pixka bat ikustea, eta batez ere, erabili dituen informazio iturri horiek, bai, fuentes horiek, bai, gero ikusiko ditugunak, ikustea ea jatorri fidagarria duten, denbora gaurkotuak dauden, ez? Eta bar. Orduan, bueno, ikusten dugu, esaten digu PVC-aren fusio puntua nahiko bajua dela, bai, 75 artean, beraz, ondorioz dezakegu ez dela oso egokia izango beroarekin erabili nahi badugu, ez? Bere propietate mekanikoak kaskarrak izango direlako beroan. Orduan, joko dugu fuente sortara, bai, eta ikusiko ditugu, bueno, ematen dizkigun 3 iturri horiek. Orduan, lehenengoa EHUko argitalpen bada, Unibertsitateko liburu bada, bueno, zientzia fakultateko didaktika saiakoa da, beraz, bueno, ematen du nahiko urtea ez dut ikusten, baina, bueno, EHUko liburu bat izanik, hori dezakegu, bueno, nahiko jatorri fidagarria dela, ez? Bigarrena izango litzateke beste hau. Laboratorio zerbitzutako ematen du hornitzaile bat dela, eta, bueno, hitz egiten du, ez, bueno, kasu honetan, badirudi eboa ez da PVC-a, baina UBNT-a, bueno, aztertu beharko genuke sakonago, bai, bideo honen helburua da pixka bat, bueno, ikustea, ez jo beharko gendukela eta bideoa ez dut gehiegi luzatu nahi, baina, bueno, ikusi beharko genuke, kasu honetan ere enpresa horretara joangoaz, eta, bueno, ikusten dugu beste zama segurtasuna, kasu honetan ez dirudi PVC-arekin lotura zuzenik duenik link honek. Beraz, bueno, ikusi dezuenez, ez gera fidatu behar, bai, adimen artifizialak ematen digun emaitza horreta, bai, emaitza konparatu behar da, egiaztatu behar da iturria zein dan, egokiena izango litzateke, orain adibidez, nik pronto hau hartzen baldin badet eta jongo naiz beste adimen artifizialeko plataforma batera, Copilotera adibidez, eta galdera berdina, prompt berdina sartuko diot, ea zer erantzun lortzen dugun, ez, kasu honetan, badakigu aurrekoan esan digula 75-tik 100 gradu ingurura zegoela fusio puntua, bueno, kasu honetan, nik Copilot erabiltzen dut erabiltzailearekin, bueno, badaukat Microsofteko kontu bat, baina zuek modu anonimoan erabili dezakezue, modu anonimoan erabiltzea gomendatzen dizuet. Eta sartuko diot lehen esan bezala prontori, Copiloti,
PVC-aren inguruko front hori kargatzen zaidanean. Bi aldiz kopiatu. Eta ea zer duen. Bueno, berdina esaten dit, temperaturan erabil daitekela, materialak bigundu eta bere propietate mekanikoak, bai, bertsio ezberdina daudela, fusio puntu ezberdinekoak, bueno, ez da gomendagarria, bero handia dagoen kimika instalazio baterako, 70 gutxi gora bera, bai, oso antzerako erantzuna eman digu, bai Perplexityk eta bai adimen artifizialak. Beraz, ondoriozta dezakegu, kasu honetan PVC ez dela material egokia izango guk beroarekin lan egin behar dugunerako.